además, ¿qué trabajo por hecho? Y entró ya las carreras que hacía el mismo, pero me dice Nacho y me dice, lo he hecho. Hostia, ya no lo he hecho. Arratsalde on guztioi, lehenik eta behin, beti egiten dugun bezala eskerrak eman erakusketa berri hori inaugurazioa bertaratu zareten guztioi. Gaur gure artean dugun artista Zaloa Ipina dauka izena, uste duzuen bilbotarra da bera, artista gaztea, baina ez horrek ez du esan nahi esperientziarik eta ez duena dinerako eta hainbat erakusketan parte hartu du, eta sariketa askotan ere garaile egiten da. Bere obraren izena Eguzki Printzak ikusgai da, eta nien esartuko gehiagi obra zitzegidan hori beran intziko diot. Eta, hemendikan animatu nahiko nuke, nahiko nikuzke herritar guztia, bai Urretxu eta Zumarraga guztiak, erakusketa hau ustera etortzea. Gauza berria delako, ez da ohikoa, eta oso interesante delako. Eta horrein besterik gabe, Zaloa animatu dugu hitza eta berak esplikatu dezala pixkat bere obra. Bai. Lehenengo eta behin eskerrik asko Urretxuko udalari, guztioi, etorri, bineni, familiari. Hemen ikusi dezakezuena bi serie dira, bai? Lehenengo da argazkiena, hau deitzen dira Eguzki Printzak. Eta gero ikusi dezakezue beste batzuk, transparentzietan eta azetatu eta metakrelatoetan egindako serigrafiak. Horiek dira El haz de luz se expande. Beti, edo azken denboraldi honetan, ari naiz argiarekin lanean. Aspektu asko lan egin ditut, argiaren aspektu asko, mugimendua, kolorea, eta hori batez behi ikus daitezke argazkietan, bai? Azkenean ematen du argi paisai batzuk dira, koreografia antzekoak ikus daitezke, eta hortik paso bat eman dut El haz de luz se expande serie honetara. Tituluak berak izaten du, ez? El haz de luz se expande, zer da hori? Gustatu zitzaidan aspektu bat dala argia mugitu daiteke, bai, okupatuta dagoen espaziotik zein okupatuta ez dagoen espaziotik, ez? Eta hori izan da, horrekin lan egin ahal izan dut, eta egin dudana izan da, pixka bat, Eguzki Printza hauek ez, paretatik irtetzen dira eta espaziotik mugitzen dira. Eta horregatik ere hor ikusi aldituzue zintzilikatuta dauden obra batzuk, ez? Ja ez dira paretan gelditzen, ez dira paperean gelditzen, baizik eta espaziora irtetzen dira. Horregatik dauzkat pixka bat, volumetrikoak dira eta eskultorikoak dira. Eta, hori.